Ai, ama. Entzuten dela uste dut. Entzuten da. Entupendo. Musika uste dut gaizki joala. Musika... Orain bai. Bueno, Guazen... Non nintzen, 127. Toki ziztriñon dan. Hau bakarra, hau lau. Eta dirua. Dirua barra. Ez dititze egiten, honek ez da ere. Bai. Ez diozu bat berare ematen. Kasi dut, erasoa kargatu dezake dela. Jo, baina oso motela da. Bueno, horrela, ez goaz inora. Reset koldarra. Jo, Mugel kakazarrao. Zagi siquiera merezi duen erasoa kargatzeak. Jo, ezin da xertatu honekin. Berriz? Hau patazio, kaixo. Momentxo bertan entzutu zure audioa. Nire mentxen abil, laborantzan. Gabon ilargi zelan. Doble water meloia. Mentxe, aurrekoan irakurri nun erasoak kargatu dezake dela, ikustu duzuen bezala. Oso motela da ordea eta batzutan ez du jo nahi. Da batzutan jo egiten hau zuzenean, eta ez du zertarako balio. Inozokeria hutsa. Ikasi nun baita ere, erasoa kargatzeaz gain, aldatu dezake da pertsonai. On the fly. Bai, bino, joten ez badu, zertako. Pam.
Gainera, nola eduki ditudan nire laguntxoak osten, aldatu ezaketola bien artean. Nek ere kargatu lezake. Xup. Horrek ez du zer egiten. Itxoina. Es que has hecho la quería. Tal, akaso igual denbora berean gehiago kentzen dut. Oka. Ba hori, manuala irakurri nun. Normalen ez dudala manuela irakurtzen. Manuel! Baina horrengoan pentsatu nun igual gauza batzuk ulertzez ditu dela eta... ba hori, ikusten duzuel nola maila zigotuten pixkatze egituan. Nire lagunek hori da, hilda egon direlako denbora pilo batean ez dut berarekin jolastu. Eta mutila kriston maila dauka. Bueno, kriston maila ez da ere, bino besteak. Ez dute zertarako balio. Ber, maila non agertzen da, hemen estat. Hau paikaitza zemoduz. Honek adibidez, hau adibidez, 9. mailan dago. Bale, hau 8. iritsi daia, bazen garaia. Eta hori 8. bale, isilduko naiz. Dena 8. Secret of Manuel. Secret of Mauler. Ba, egia esan... besterik gabekoa. Ez nau entusiasmatzen ari. Ez dut esango txarra denik, baina... nahiko... joder. Nahiko zail egiten ari zait. Ez baitu zora biltzen seko tuntun gehatzen dira. Karo, ez dute maia, ez dira maia zigotzen. Bueno, atetxoa bireki da. Eta beste ate hontara garamatza. Eta horiek, aulki horiek izango dire mamuak baita ere, ez? Gero badaude softlock momentuak, osea, igual hartzen zaituzte bi etxaien artean, eta pareta baten kontra, eta ezin duzu ezer egin, ezin duzu eskapo egin. Secret of Furro Manuel. Orduan, ba, hori izango da bilatzen ari geran Sorgina. Utzia zu gordetzen non baiten mesedez ez esan gorde gabe sartu behar naizela. Ei, Thanatosera bidaliko gaitu, Thanatos eriotza. Eta hori? Dilak. Hori zen beste aurreko herrialdeko heroia. Zer egin duzu berarekin? Zer? Zandoen ruinatara. Bere magiatzen bentzi joan oso ondo. Arazoren badauko honek.
Ah, Thanatos pertsona bat da. Vale. Mafioso bat da. Thanatos gazteroa sartuko da. Jo, ni pentsatzen nuena... Spikey. Hau da, boss baten aurka egingo dugu. Eta bossak akatuko nau. Hau pazitalker. Ostra! Ia suntxitu nau, toke batez. Joko gaizki egin dago. Zer da hau? Joko oso gaizki hemen dago. Zuringo. Zu utzi pakean. Hor gelditu da, eta hor ja ezin dut atera. Hortik. Ya está, hilko naiz. Barkatu? Baina, zer egiten du? Zergatik harrapatzen nago honek? Eta jazta, nire azken... Oraindik ez, zitalko, oraindik ez. Oraindik ez. Ez du zentzurik joko honek. Mira, zer egiten didan. Ez dut hemendik atera. Unconscious. Zenbat bizitza dauka honek. Mesedez. Sekulako zartakoak. Hostia. Utzi pakean. Eta ez daukat ezer gehiago zendatzeko. Hemen amaitzen da, Eta agur. Gaixo norbait altxa bai. Laugarren bideo jaztatzen ezea eta bunker kariño hartu bez. Egitan, laugarren aldiz.
Oi ama, noiz hasi zinen euskaratzen? Eske, hau da okerrena. Osea, eta orain berriz, zein behar dut? Zein behar dut, hil egiten dira. Euskaratu azkar eta jolasten egon duzera gustatu gabe jokoa. Eduki behar da, gogoa jolasteko. Ahora biliko dut indartxoago dela, baina eske zenbat gehiago kenduko du. Zitaltzaile neuronala. No, lehenago regeneratzen da igual. Oh, eh. Biak hilda. Gehienak jolastu dituzu, ze jolastu dituzu? Ah, norbaitek, euskal gameplayak egiteko. Pesao, las hermanas Hilda. Igual horrekin gehiok entendet, Hemen arazoa da, nire laguntxoak hil egiten direla segituan. Indut gehiago eraman. Irureun direla. Zagize bat ipintzatzen 200 piko zirela. Eta aurreko, norbait aurreko urtekoekin alderatuta. Ya está, Mugel. Bai, weapon skill igo da. Baina ni hemen nago, ezer gabe. Hauetako da berpiztuko dut behintzat. Ez dago tokirik bizita... bizita rekuperatzeko. Abitu bigarren maila egotzen da. Ojo! Ojo, bigarren mailako erasoa. Igual hori zen sekretua. Bai, ez du ezer egin. Ez da gaimilako, baina parte hartu den buga izkora garatzea erakutsi duen bazterka demori nahiko gustatu zait. Bang! Horri ez dio minik eman. Ez que hau, zarrikeria da.
Ez da bat bera ere ona tokatzen. Gauzen dena den pixkat, Secret of Evermurren okerrena baita ere. Osa, ni akzio joko batean baldin banago, zergaitik egon behar ditxoiten bat, 2, 3, 4 segundo eraso egin arte. Akzio joko batean, zergatik itxoin behar dut. Galdera simplea dela uste dut. Berri hori itxo egiten. Ikustuzu ezkerreko barra hori kargatzen dena. Eta gaina, nire lagunak jodio, orduan ez diot minik eman. Ez dakit animazio hori egiten duenean iliezkorra den. Bat, bi... Ez. Bueno, iliezkorra igual bino. Hortxe saltoa, hemen ez da ezer tokatu. Nor ez dakit zer egin duen. Hola, bai. Bizitza rekuperatu du. Eta hori ez dut hartuko, ze izango da beste txorakeri bat. Lau da kriston zerrikeria, ze orain bertan itzuli behar dut. Beste bat itzait. Eta ez dakit diru nahikoa izango dudan. Uste dut, zuzenekotatik kanpo ataskatzen ari zen bakoitzan laborantza lanak egin beharko ditu dela. Ja, 730. Bueno. Behintzat berpiztu ditazket. Eta goxoki pare bat ere. Eduki ditazkegu. Orain utzi dazu gordetzen, mesedez. Ai, ama. Era solo que tenga ahora y es que lo combo egin dieza iekezu, eskapo egin dezakete. Bai, ze beraiek daukate... ez daukate hitestun. Osea, jotzen diezunean hilezkortasuna daukate. Bueno, hilezkortasuna... Nork deitzen nau ordu hauetan, ze ostra. Hartzen dut. 8, 6, 5. Ez dut hartuko. Edo bai. 9. 8, 6, 5. Afaltera zoazte.
onda gizuela. Eskerrik asko mendi pasatagatik. 865. Telefono arraroa. Behiratuko dut interneten. Ea telefono hori nondi datorren. Ez dira deitzeko orduak, ez? Gauza, opari bat egitxoiten ari naizela, eta baina ez diate ona ekarri behar. Eta uste dut, ez dudala oso ondo sartu... Keba, Vodafone. 3 Orange, 3 Kuelgan, 3 kliente, 2 más móvil, oferta bat. Vale. Gabon pasa zure eta zure ikusen lugu loriatxoari. Alako xa da, nire itzuleko. Telefonika kontentza den dakazu mugikor kontratuekin galdetzeko. Holaxe, lagun bati opari bat erosi diot. Eta... Vodafone. Ezkonduin bar dezu. Bueno, gustatu zait pixkat. Eta hori, elbidean ez dut espezifikatu lanera bidal... Ostra, mugel bihurtu nau saltoan bertan. Ez dut esan enpresaren izena. Osa, enpresara bidali dut. Ganoski, segunta... Galdetzen ez baldin badute, elbide berean... zera ezberdina duzte. Tu binozten bat, kendu dio horrek izara joari. Leave me alone. Ondo, baita bi, horrek entzen du. Honena estrategia da horra ataskatzea. Boom. Eta suntxitu. Cup of Wishes, eskerrak. Lehatza labetik atetzean, honegin... Horrek ere mine eman barra digu. Hor, akatza. Hori da egin dezakedan onena, baina ikusten duzunez golpe bakarrak entzen diot. Bat... Xia motela, bi Cup of Wishes ez unitun ba. Bi agertu zitzaizkit. Zeratik bakarra
Ai, amatxo baitia. Joko hau. Joko honen... Zerrikeriak. Albontatik juten banaiz. Xeuxarrak. Balun horrek geldiarazten du, eskerrak niri ez dian eraso kargatzen nintelako. Ezpata bastante gehiago kentzen du, Jo, Bintzat karga mantentzen du eskerrak. Horre bakar bat ezakatu dut. Zer dut jokoan aldean hobeto ala gaizkiago oraingoz. Oraingoz hobeto esango nuke. Secret of Evermore ez askoz hobeto, Secret of Evermore askoz okerrago azten da. Esango nuke askoz zailago azten dela. Hemen zailtasuna eramangarriagoa da, bino... Bai, batzutan iskina batan harrapatzen bat zaituzte, suntxitzen zaituzte, hori ez zait gertatu Secret of Evermoren. Secret of Evermoren historia gehiago gustaren zait, eta musika hau da oso bideojoko musika, eta Secret of Evermorekoa zen ambiente musika. Eta bueno, batutan geliten zen pixkat desangelau, bino hau oso errepikakorra egiten ari zait oraingoz. Así que naiz gai esateko. Faltan dudan bakarra, oraintxe bertan da, bi hauek ez daukatela magiarik. Pertsonai hauek ez dute magiarik. Eta badakite eduki itzazketela, magia bota izkiate etxaiek. Bino hauek ez daukate ez da magia bat. Orduan, ez dakit. Gero ere hori bi tortatan suntxitzen haute, eta zer egin behar dut. Osea, bi 8 hoien aurka adibidez, ez dute zer egin. Bintzat eskibatu ditazket, nola baita esatearen. Ez dakit, oraingoz hobeto, Secret of Evermorretaz hitz egin da asko, eta nik beti irakurri dut kriston joko zarra dela, eta niri bitzen zait ideia honak bino gaizki eramana ditula. Eta Secret of Manataz ere gauza oso onak entzun ditut, baina ikusteko dago oraindik. Historia oraingoz nahiko kaskarra da, osea, de repente lortzen duzu ezpata bat, baina ez dakizu nortzeran, bidaltzen zaituzte herritik kanpora, porque sí, gero jendea tratatzen zaitu gaizki, jutentza herrialde batera ez dakizu herrialde hori zer den, inoiz ez duzu entzun herrialde hortaz ezerrez, ez dakit. Hasiera bat, bastante kaskarra. Hasieran bakarrik hau dagoelako ez daukatela magiarik, seguro. Magiarena izango da gutxinaka irakasteko. Bino, karo, jartzen baizkiazu etxai hain zaiak, makina ez dela gai akatzeko eta dauzkat ekipamendu jokoko oraintxe bertan momentu ontako ekipazio onena. Eta etortzen dira bi 8, eta me fulminan. A ver, zer da hau? Manuela begiratuta zerbait uzten ari nintzen, eta alde batera utzi duana izan da esango dut. Hemen utziko nintuz, hemen igual. Alde batera utzi duana da kargatzearena. Osa, ez dut
Ez nekien nola kargatzen zen erasoa. Enekien erasoa kargatu zitekeenik ere. Eskilizu, bai, igual eskilizu da. Gauza, espero dut ez egotea Secret of Evermore bezain desbalanceatua. Secret of Evermoreen jokoaren erdian gutxi gora bera ja zera jainkoa. Osa, zera jokoaren jainkoa, eta neri ja bosak ez zidaten ezer egiten. Juten nintzen igual, ez dakit. Maila, osa, paso egiten nun borroka guztitaz, juten nintzen maila super bajoan, eta fulminatzen ditun bosak. Osa, jartzen ditun magia batzuk gainean, ematen zizkiatela bonifikazio batzuk, eta erasotzen nun lehenengo magiarekin neukala super txetatua, eta 2 minututan akaten ditun boss guztia. Final bossa irauntzi da un suspiro. 8 zaila, bai. Are you wizard? Guztiz wizard bihurtu nintzen. Wizard of the Coast. Pelota ez da ere, bino, pues hori, da, dela joku bat, beti esan izan dela, ez? Dela, pues, altxor bat, ez? Nintendo, oza, Super Nintendoko altxorretako bat, eta, keba. Orain arte, bueno, sin más. Osa, esan ditzakezu, zergatik ari nauten zerk kentzen didan bizitza oraintxe bertan. Zergatik ez diot kendu hor bizitzarik. Zergatik dago hildaian ere pertsonaia. Zergatik kendu dio 57 horri. Rosada da, sekretua. Hola? Hilda sustoaren sustos, o... Bueno. Gauza berriz bakarri nagola. Eta ez daukat. Aurkitu dudan manaren sekretua. Ba, oraindik ez dut aurkitu. Ni pentsatzen nuen aurkituko nula sekretu izango zela maitasunaren sekretua, eta nire maldeo josa hemen amaituko zela. Bino dirudienez, nire maldeo josak jarraitzen du inoiz baino boteretsuago. Orduan, esango dira zuek. Etu. Ez dakit kontatzen, 300 mierda biengatik. Y el valor de la amistad. Amistad tengo un montón. ¿Sí? Sekretua diagonalean jarri dute eta horrela ez dituzten man. Hori izango da. Horrez ditut ematen, ez? Shop. Ez diet ematen. Baina diru nahiko ere bazi dut. Ondo legoke jakita zenba diru daukadan, menura jungabe. Menura lokura, Bai, badut. Bai. Eta karo, pena ematen dit, ni pentsatzen nun akziokoa izan da, izango zela bastante
Ez zela izango ni hemen iskina batean bueltaka laborantzan. Baina hemen abil. Laborantza gordina. Hauek ez dute erasotzen. Txokolate. Hemen jarrita. Honek ez du erasotzen. Hola, boterez. Bang! Ez da pasatzen beste aldera. Bai. Zakit horrek asko kentzen duen. Hola hogei kentzen badut, azkarrago, no? Ai. Ez dakit bi kentzen ari nintzaion, edo hogeita bat. Hogeita bat orain bai, bino batzutan bi bat ateratzen zen bakarrik, ez? Goizegi ematen dio lako akaso? Ea honek eman dian nahikoa... Ea paso. Honi jarriko diogu. Bakarrik dagoenetan. Bere aktuazio izan behar du. Atak! Irure hon bai emango zidaten. Nentzeket hori ez ekitela ez da garatzaiek ere. Garatzaiek ez dute ideiarik. Bandiot? Ez da iristen. Eta bestak ez du erasotzen. Erasotzeko esan diodan arren. Hola, diagonalean. Desde Gako. Hor izkinan, magia egiten ari dela, eman diezaioket, Lunar Boost. Lunar Boost. Non ikasi duzu, Lunar Boosto. Boom. Osa, sekretua da hemen txiseitoa. Izkina batan gelditu, eta hau txitu. Eta hau zen nire beldurra, zuek aspertzea. Bueno. Gora jungo naiz, eta dirua baldin badaukat. Ez daukat nahikoa dirurik. Baina gora jungo, eskilizua izaten jarraitzen du bai. Dirudienez, ez daukat skill nahikorik. Gora jungo naiz, eta saiatuko naiz berriro tigre maltzurrorren aurka. Jo. Mesedez. Hau ere. Nik ere maite zaituztet. Berriz.
Inor sinistu dezake txorakeria. Wow. Berriz akatu batu. Niju nahi nun etxaiaren gana, Hau da beste gauza bat. Normalean RPG-ak, bale, hau action RPG-a da, bino, normalean RPG honek daukate modu bat, akatzeko aurrean daukazuna, farmeatu gabe. Laborantzarik egin gabe. Ez da kasua. Ez da kasua. Gemerauntzian nota txarra jarriko diot oraingoz. Hogeita bedetzi, ez usta merezi. Tu. Utzi sendatzari, mesedez. Utzi sendatzari, mesedez. Utzi sendatzari, mesedez. Utzi sendatzari, mesedez. Jesus. Bat amalez, hemen gelituko naiz rato bat. Behintzat farmeatu arte dirun nahikoa berpizteko protagonista. Dela jotzen duna. Eta gainera ez nahi sartu nere mailatik kanpo dagoen zerbaitera. Osa, hau da egin behar zena. Jokuak eskutik eramaten zaitu onaino. Eta manualan hau agertzen da. Nora jun behar duzun lehenengo, eta ezak izer, hasierako gida modukoa agertzen da. Eta holaxe gaude. Jendea aspertzen, berriro berdina eta berdina eta berdina egiten. Protagonista berpiztuko dut. Marle. Baina saiatu naiz leno... Hauza, tigrea, behan kanpoan baldin bazabe, tigrea momentu batean botatzen dizu suzko eraso bat, eta pikutara zoaz. Eta kitxo. Izan daiteke egia. Izan daiteke egia. Mugeleatu nautela 2 aldiz. 3 aldiz. Neskatu guazen. A ver. Erasote dute hortik kanpo. Behintzat musika aldatu da.
Ez dut bizirauten, nire palo. Osa, ez dut biziraungo. Select ematen badiot aldatut pertsonaiz binorain hilda daude. Select ematen aldatzen da pertsonaiz. Eta orain ditxuko naiz pailaza honen gana. Eta akatuko nau. Berri zentzun behar dut. Aur batzu gerala. Berri zentzun behar dut. Thanatos. Thanatos eta Waor. Entzun duzute rap hori inoiz. Rapper horiek, ze txarra diren. Natos eta Waor. Ai. Nahi zaizkit bat ere gustatzen. Irutzen zait beti rapeatzen dutela berdin. Beti berdin, ez dut aldatzen. Entzuten baduzu bat, suelto. Nik entzun da lehenengoa, esaten, ondo. Entzun un bigarrena eta esan, berdina da. Hirugarrena, berdina da. Ya está bien. Joko hau bezala. Agian honekin dutena erasutza Kronoekin. Me encanta Krono, Marle. Oso repikakorra, bai, hori da. Artherekin gertatu zitzean berdina, entzun nun... Ez dakit. Lucifer, nahi zora ditzen zein. Eta esan, ostia, ze guapo dagon. Hau, baina entzute dizu beste guztiak, eta beti rimatzen du esaldi motza, esaldi luzea rima. Esaldi motza, esaldi luzea rima. Esaldi motza, esaldi luzea rima. Es como, tío, cállate. Payaso. Ez dakit zer nahi duten. Eta hor jartzen da, eta botako dit suzko mierda bat. Faia buket. Eta buketu egingo nau. Eta gillo. Jaloner. Edo jaloner. Ez hori ez dut entzun. Abestia da. Beraien abestitako bada. Baina berpiztuko balira, pero no. Ez rapero bada, ba ez hori ez dut entzun. Normalan ez dut musika askorik entzuten. Baina bakizu ze soinu banda ez dudan jarriko. Sword of Manarena. Joder, macho, eske. Tu, eraso zerbait. Ez da siquiera mugitzen zerri hau. Izan agresibago. Ezin du agresibago izan. Me encantan los cofres. Zendatzeko gauza bakarra horrentxo bertan daukadana da, hau. 3 gelditzen zaizkit. Eta aurrerago, bi pertsonai hauek magia ikasten dute eta sendatzen ikasten dute. Pero ya ves. Joder, macho. Baina gelditzen da hor
enganchatua. Tío. Aquí no le un salto chori. Erasoko balu. Bai. Las monedas equivocadas. Es que ahora es dut amaitzen zen, ez dut akatzen hori. Claro, ez badu dirurik. El cuento de nunca acabar. Es que ez du dirurik. Ez du dirurik. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Zein behar dut. Entiendo nada. Eta ezin dut aberabili. Hau suposatzen da dela atetzeko... Hau da suposatzen da atetzeko ziegetatik. Excepto que ez da ateratzen ziegetatik. Vale, eskerrik asko. Txipakean tu. Cuerda ujida. Utzi atetzen, mesedez. Utzi hemendik irteten. Hemen ez da ere ezin dut. Eta ezin naiz jaitsi. Bale, ezin zen jaitsi hemendik. Batuko nauta berriz. Eta hemendik irteten laguntzen dit. Ez, itzultzen zaitu, dengo, joder. Eskerra jarri dezaken hori, ze bestela. Ez dut hemendik atera. En fin. Diseinu honenari saria juegardo, oigan. Venga, etorri hona neska. Utzi pasat. Zuek ikustu dute zerbait gaizki egiten ari naizela. Nion bastante esperantza gehiago joko honi. Jolastu dut Game Boy Advancekoa. Sword of Mana izena dula. Eta bastante joko hobea da, Bai,
Baina... Badakizu olakotara aritzen naizela pilo bat. Eta ez dela normala, osea, jokatu ditut joko zailak kanal hontan. Ai, nora jun behar, no? Hemen bat zegoen bat. Gauza ez dakit, adibidez, Final Fantasy VI egin zitean zaila, baina ez zitean frustrantea egin inungo momentutan. Zaila bai, baina frustrantea ez. Genio jokotik uso geha urratxoz, baina ez dago, ala da. Ala da. A ver. Ez dago, ez da bat ready. Bai, mesedez. Baina ez dira sikiera oean sartzen. Besterik gabe berpizten dira. Lo egin gabe. Yes, safe, please. Street Fighter B biak da, ados nago. Street Fighter B Kusoge genua da. Eta behin dator okerrena. Ezin dut laborantza egin hemen, zen maila oso kaskarra daukate. Niña. Street Fighter dauzka 7.000 fallo. Eta esango nuke Capcomeko joku pilo batek, borroka joku pilo batek. Osa, pentsatu. Zer gertatzen zaio horre? Pentsatu Street Fighter 3 lehenengo biak super hautxiak daude. Hirugarren ere bai, ze desbalanceatuta dagoen. Nik ez dakit kara throwak pentsatuak zituzten. Ze hilko aldugu, denen artean behintzat. Marvel vs. Capcom ere bai. Marvel vs. Capcom B. Zeo zer jolastu dut, ez jendearen aurkaen, nire kabuz. Eta jokori hautxita dago. Osa, ja kenduta Storm, Magneto, Sentinel daudela txetatuak. Osa, kenduta hori, Jokoa ez du zentzurik. Zer gertatu zait? Hau nahi dut. Ni
pentsatut SNK-ren jokuak hain hautsita daude. Osa, SNK-ren jokuak ez dira hain exageratuki hautsita egon hoi, ez? Osa, desbalanceatuak edola, bai. Bino, Garou adibidez, bug batu baditu, bino, pertsonaia daude nahiko berdintxoa dira. Orokorrean. Erotu da gure popoi. Samurai Shodown ere, baitu bere gauza utxiak joku guztiak bezala, bino horrere nahiko berdintxoak denak. Kentu da Genjuro beti dagoela txeto. Nik ez nuke esango Garou Street Fighterren era berean hautsita dagoenik. Nik esango nuke Garou hurbiltzen dela gehiago, edo SNK-ren jokuak orokorrean hurbiltzen dira gehiago garatzaileek egin nahi zutenera Capcomen jokua baino. Hori da esan nahi nuena, ez dut esaten hautsita, joku zar guztia daude hautsita. Borroka joku zar guztiak esan nahi dut, oso hautsita daude, denak. Osa, ez da libratzen, ez da bat bera ere. Baina, iruditzen zait SNK jokuak jolasten direla garatzaileak nahi zuten bezala, nola baita esateko. Eta Capcomen jokuak gehiago aldentzen direla hortatik. Bai, hautsita egotea polita. Zorionez, hautsita egoteak parte handi batean sortzen du beraien interes hori. Eta pentsarazten dit, gauza pentsarazten ez, pixkat esan duena norbaitek. Geinutik kusogera gutxi dagola. Ni pentsatzen dut Street Fighter zarrak hautsiak egon ez balira izango lirateke inonak. Edo ez hain hautsiak egon ez balira izango lirateke inonak. Osa, ez dut hautsia txarra dela esaten, Erdil da nago. Pentsatzen ezkeratu ninduela. Osa, adibidez, Street Fighter Alpha 3 bat esateko, dauzka 3 super ezberdin, 3 super barra ezberdin. Baina V barra urdina dago hain hautsita, beste guztiak ez dutela ezertako balio. Osa, rollo, hori ez duten pentsatzen beraiek gertatuko zenik, nik uste, bestela zertarako dituzu beste barra guztiak. Ez zuten ideiarik suntsituko zituztela. Edo Capcom versus
Capcom vs SNK 2, hori Capcomek egintzun, baita ere, dago super hautsita. Iruditzen zait joku bat hor gustatuko litzateke sartzea, baina daude sei borroka barra ezberdin, estilo ezberdin, eta gehienak ez dute zertarako hori. Bueno, gehienak ez, osea, hiru dira claramente honenak. Eta zergatik, eta bug bat dagoelako. Roll cancel buga dagoelako. Eta bug horrek egiten du guai egotea jokua, bale. Guai egotea jokua ez, guaiago izatea jokua, pues igual bai. Baina hori Capcomekoek ez duten suposatzen gertatuko zenik. Hori esan nahi dut. Osa, pixkat Capcomi atera zaiola oso ondo gaizki egitea gauzak. Ez dakit nola esan. Akatu naute? Pues horrela gaude. Berriro ere. Eta berriz, Dwarf Village, ona. Eta igo ditudan mailak, ez zertarako. Ego flipo, tio. Ez dakit erregin. Ez dakit farmeatu zuzenekotik kanpo. Edo ze demontre egin. Ze gainera, ezin dut pasa denetaz. Ezin dut esan... Bueno, igual bai. Egin dezaket sin más korrika eta jazta. Jartzen baditut rollo ez egin ezerrez. Askotan atze ondo dakite bug hori joko ondo dela, baina uste dituzte gustatzen zaielako. Lehenengo aldian ez. Osea, bai, pues komboekin uzten dituzte, kara throw aurrerago bihurtu da zerbait nahita gelditzen dela, pino hasieran hori ez zekiten. Bug hori gustatu zaie, bale. Mira, bug asko partxatuta daude, Street Fighter Alpha 3ko bugak partxatuta daude. Existitzen da Street Fighter Alpha 3 ez dakit revisio bat. Eta ez da jolasten, inork ez du jolasten hortara, Eta bug horiek konponduta daude. Konponduta. Inork ez du konponketa hori nahi. Así que ez dakit esaten. Inork ez du jolastu nahi bug horiek gabe. Marvel vs. Capcom 2 ere bug batzuk, osea, orain atera duten bertsio berri hortan bug da bertsio berriena, bug batzuk kenduta. Eta hori egiten ditu pertsonai batzuk ez bideragarriak izate. Ez dakit, Capcomek eduki du sortea horrekin pilo bat. Zer egin nahi duen. FC cosplay bat garatek ezagutzen dute eta nola konpondu ere, baina joko zuten divertigarria zelako. F0X hori zein da, Nintendo 64koa. Espezial kanzelek ere horietakoa direla uste dut. Izango da.
Hirurogeita laukoa. Bullying. Oberena, babira, hori ez dut jolastu. Zesploid da. Hor dagona. Jolastuan bakarra da ez egin kasu. Vale. Ez da que non jarri. Atak. Double tap dive deitzen da exploit hori eta zertako balio du. Ni baki GameCubekoan aztentzea la bueltaka jotzeitu zura iskinak eta azkenan soa zela azkarrago. Berdina da. Airen zaben makina angulo zehatz batetan jarri eta eraso egin eskabera mordoa lortzen duzu, ez berdina da. Akatuko ditut ikuste ditudan guztiak. Behintzat maila zigotzeko. Eta ez nauten... Ez, ezpatarekin kantzen dut pilo bat. Nik uste diritsiko dela momentuan un magiak edukiko ditudan eta jokoa bihurtuko da super erraxa. Me voy a cagar en todo. Zen magia ikusten dute arerio bat mugitu gabeia. Ba, izango da kasu batutan jakinda daudela uste dutela nahita. Baina lare uste dut Capcomek kriston tortea edukidula kasu hortan. Nacho. Hirurogeita lau. Ea, iatzen naizen katura eta gordetzen dudan. Horrek ez dit eman. Horrek ez dit eman. Du bat hauek. Oboik zazpi bizitza puntu. Nahikoa eta soberan. Eskerrik asko abixata, ez da fijatu ere.
Meses berizena dela ezagutzen dudan bakarra. Horregatik izango da, a ber. Gure laguna hau. Zintzaio eman 1 euro ikuste duzun bezala. Ez dute zer kentzen, Jo nau. Ez dakit nola egiten duen salto txori. Kure water, Horrek berak egiten du. Hor da bat askatuta. Get whacked. Venga. Iwok hauek. Ai. Ezin du gainera komentario dezentekorik egin joko honen inguruan, ez dakit zer esan. Begira zeinen ondo errepikatu salto espata eraso, ez dakit nola ateratzen den. Ez dakit zen momentutan den. Ez dakiten justo eunean ematen. Erdi erasoa. Ez dakit. Erdi eraso edo bat bi eraso. Bai. Otra mugelea de... Mugeleatu hau. Ez da, komo bada, Hortik ere ematen dit. Mierda. Bigarrena ez nuen esnatu nahi. Mesedez iritsi zaitez. Jo, eske mugeleate hau... Venga, iristen gerala. Ez kombo bat bezalakoa da, Bi aldiz ematen dio da, nean. Bai, eskerrik asko.
bost bakarrik eramate hau. Da, listo, listo. Ez. Eta gorde, mesedez. Yes. Eta zuzenean jugo naiz. Hemengoak akatuz, bino... Alduan eta zuzenen... Ui. Bateko bakarrik eman diot. Ardikoa da. Ya está, liatu da. Venga, juego rondo. Ganoraz. Ez zertxorek entzen, The Pipe and the Pope. Bai, hemen... Ze, ikutzeagatik? Hore, bastante gehiago entzen du, Hori ez dut hartuko zen beti da suntxitzen den zerbait, estanda egiten du zerbait edo holako zuze. Horrogeita hamar, ez dago gaizki. Vale. Ego lehentzeko nexoa dirudi begi hori esbirroak ateratzen. Bueno. Ez dakit nexoa orain nolakoa den. Ah, vale, karo. Esbirroak ateratzen ditulako bai. Oso motel nabil. Zaiakera behin gaudet, eta bestela Parmeito, laborantza. Txapa hori entzun behar dugu. Lehenengo bosak ere, horitzen zerate? Lehenengo bosak akatu nindula 35 aldiz. Nite grazia, porque da, hortik ateko da zerbait. Ez, erortzen da teiatutik. Hecho. Total, estoy acercando.
Aha. Bueno, bai, bota jozu dena horreri. Eta bai neri. Ezin da mugitu, orduan. Ah. Zerk eman nau. Zerk. Nere eriota ari zera begiratzen. Zaten botago beste zu bat. Ez dut eskapo egin hortaz. Mauler's Magic Father. Hilda dago. Venga, txo, ala. Bueno, igual bihar. Pues hau izan da dena. Ze guai, Behatuko dut interneten. Ea nola, hostia, pasatzen duen norbaitek. Eta zer, ez naizen ulertzen ari. Boke. Bueno, agertuko dekaitza esan eso interneten begiratzen trampa. Pero ez du zentzurik. Igo ditut 3 maila eta jarraitzut hiltzen 2 hostietan. Nola izan azun? Spike. Spiker. Spikey. It knows this day was by far the most infuriating challenge I have to do yet. Konorte gabe usten zaitu 15 segundero eta spameatzen ditu eraso magikoak. Eta ezin zera mugitu. Ez badituzu denak hiltzen zera. Bi pertsona dituzunean ez du spameatzen beste. Y una mierda. Ni baino maila gehiago ditu. Ez? Ni baino bizitza gehiago dauka edo antzeko. Hilda poboia. Zemia ditu dio. Derrik eta Erika. Ezin duzu ezer egin. Eta pixka zortea edukitza, ez?
Zintzat bai albotan erasotzen diola, albotan dagoenean erabiltzen duelako arkua. Denak hilda ditu, Horrezin duen zer egin. Hala. Hala. Baina hori faiatu dio. Azken kandia. Azken goxokia. Hori agartzen du. Hiru minuto. Osea, bizkat sortea, ez? Egiten zidan mierda berdina eta horrakatu du. Osea, bizkat eraso. Uste hon da hogei bizitza. Ze beldurra. Weak. Baina ez daukat, hemengo ezer. Pues sin más, dirudi. Besterik gabe. Pues ya está. Secret of Mana. Kriston joko txarra. Ez dakit, espero dut hemendik aurrera hobetzea, ze... Bai, guztiz, Guztiz. Eta... Osea, beti izan da... Ez? Joko... Laudorio asko eraman ditun joku bat. Eta begira. Zer dago. Ez dakit. Ingo detena da... Zuzeneko hemen utziko dut. Ez daukago horik. Gehiago jolasteko. Eta... Oera jungo naiz. Ez dakit beste inor badagon. Hortik bueltaka. Oldarra ditxoa egiteko. Ez dirudi. Rekitarrak dozte. Baina bestela, oera. Ez hau zute zer esaten. Oera orduan. Afaltzera, osondo. Ba, ekaitza, norbait, mi esker, hemen di pasatzeagatik. Eta beste bat arte. Eskerrik asko beste guztia ere bai. Beste bat arte. Aio...